Miarritze zentroko arte galeria untan, alabastroa, zura edo altzairua mintzo dira Tito Agirri esker. Obra bakotsa aintzinetik marraztua metodologikoki, zonbait duela 10 bat urte. Zizelkariak udauntan aurkezten ditu baitan izeneko proiektuaren kari, gomita bat bidai poetiko batera. Baitan da bukaera bat, bai materiaren barnean sartzea, materiaren baitan, baina ere zizelketa edo ideien eta hitzen baitan sartzea. Lehen obrak hemen aurkeztuak izan dira, Larrungo magalean hartua izan den argazki batekin. Tarteka joaiten aizarat marrazkitzeko, badira 3, 4, 5, 6 dozena bat arroka, biziki ederrak direnak, eta hasteko inspirazio iturri zaizkidanak. Quand on regarde la série Arrocarté, ça me fait énormément penser soit à des rochers qui évoluent dans le temps, des pierres qui se déplacent, et on retrouve dans les formes de Tito également, bien entendu, le corps humain, le corps et avec la tête. Bigarren partea, Senpereko Larreko kulturgunean ikusgai da hilabete untan. Hemen, bidaiak segitzen du, leize zilo baten giroan. Iguzkiaren inguruko lanketa bat, edo ilargiarena, edo jentilarriena, jentil baratzearena, baina ez bakarrik, jendakiari ere lotzen den hainbat tematika bat ditut, maitagune, adibidez, sakonune, hemen besarkaldi puntan dena, materia bada, izpidito baldin bada. Eta hori guzia da hemen, entzatu nizena sartzen, kabitzen. Baitan, Tito Agirren erakusketa gorrilaren 30 arte Senperen, zizelkariak bisitak eskainiko ditu asteazken eta larunbatetan euskaraz eta frantsesez.